Jaun-andreok, egunon guztioi. Alkate eta herri ordezkarien desfilea udaletxetik abiatu berri dela jakinarazten dizuegu.
Jaun-andreok, zuok guztiokin, Euskal Herriko alkate eta herri ordezkari gorenak.
Lasai, ya está. Eset. Oihaneko sühanietan Eder sühanie
euskalduna. Hua da zarena, Kantabriaren semia. Lori us bere luretan, beti libre egon dena. Leheneko euskaldunari fama zaio baratu, fidel zela herriari, eta legetan argitu. Hua izan da gerlari, usu odolak isuri, fidelitatian etxeki, eta legiarekin. Haritspiala bildurik, euskal herri orotarik, bakotsak bere botza emanik, eta legia zen egin. Ez da legerik, ez eta ere juntarik, fidelitatia galdurik, eta legia saldurik. Ez da legerik, ez eta ere juntarik, fidelitatia galdurik, eta legia saldurik. Orain ez da legerik, ez eta juntarik, fidelitatea galdurik, eta legea saldurik. Apurtu egin zizkiguten antzinatik zetozen legeak, deusestatu. Eta debekatu zituzten juntak, batzarrak, mendez mende eraikitako moldeak. Antzinatik, euskal lurraldeek Pirinioen bi aldeetan izan zuten ahotsa eta erabakimena, usadioak eta antolaerak. Euskararen herria bazen nor, bazuen bere hitza. Arbasoengandik belaunaldiz belaunaldi zaindu eta garatutako lege eta usadioek, soka luzea txirikordatu zuten denboran. Kate luzea, katebegiz katebegi estekaturiko ondare emankorra. Liberté, égalité, fraternité! Iraultzaren deiadarrak, anaitasunaren, berdintasunaren eta askatasunaren promesak. Hitz handiak Europa osoan barna, txinparta eta zu. Askatasuna aldarrikatu eta herrialde txikiak azpiratu, txinparta eta zu. Berdintasuna aldarrikatu eta desberdina zokoratu, txinparta eta zu.
Anaitasuna aldarrikatu eta antzinatik eraikitako anai artea erre. Txinparta eta zu. Lehenbizi, Pirineoen iparraldean itzali ziren antzinako euskal legeak. Entzungor egin zieten euskal ordezkariei. Lapurdi, Baxenabarre eta Zuberoan 100 urtez iraundako egiturak lurperatu zituzten. Entzungor herriari. Berdintasunaren izenean, denak era berekoak izatera behartu. Anaitasunaren izenean, herri batzarren ahotsak isilarazi. Entzungor, entzungor, entzungor. Denbora laburrean, iraultzaren haizeak Europa oso astindu zuen, jo eta zu. Pirineoen hegoaldera zabaldu zen beste gatazka batzuekin Asian, beste izen batzuekin, jo eta zu. Baina hildo beretik batasun handiaren izenean txikia azpiratuz. Una grande invisible. Jo eta zu, eta zu. Herri errea. Odol gorria. Gorri errea. Zerk ekarri otezun gerra. Taurrenekoaren urrena bigarrena. Batzuk erlijioa zara. Besteak erregea zala. Besteak fueroak zirala. Nori sinistu. Orduko euskaldunen siniste beroa, buru bihotzetan ezagun da armak hartzean. Arrizko herri errea. Eta odol gorria. Iparraldean baino emekiago erori ziren hegoaldean Foru Zaharren zutabeak. Baina gainbera etorri ziren, gatazkaz gatazka galdutako lehia larrien ondorioz. Fidelitatea galdurik eta legea saldurik. Mendiek tinko irauntzuten, oinak lurrean. Ibaiek beren orabideari eutsi zioten, eta euskal senak ez zuen oroimena galdu. Herriaren samin eta oroiminaren kantua ireratu zen lurralde osoan. Aritzaren sabeletik irtendako gitarraren doinu hunkigarria. Euskal Herritik mundura euskaraz oihukaturiko aldarria.
Mendi egaletan gora, oroitzapen den gerora, sentimenduzko bertsoa aztezinak. Lege zaharrak suntxitu arrean, herriaren memorian eta bihotzean bizirik dirau ernamuinak. Musika zirraragarri batek noiz ernetuko. 8 hamarkada aski izan ziren foru zaharrak desegiteko. 7 lurraldeetan katebegiz katebegi mendeluzeetan eraikitakoa belaunaldi bakar batean galdu zen. Larriaren larria. 8 hamarkada baino ez, 800 urtez eta gehiagoz eraikitako buru jabetza eraisteko. 800 urtez zaindutako altxorra apurtzeko, deusestatzeko. Herri baten ahotsa itotzeko. Larriaren larria. 8 hamarkada. 8 aizto. 7 zauri. Eta sastada makur bat bihotz-bihotzean. Eider Mendoza Larrañaga anderea, Gipuzkoako diputatu nagusia. Euskal Herrian, gizon emakumeen eskubideak sortzetikoak ziren, zinez naturalak. Euskaldunek ez zituzten eskubide gisa ulertzen, beren kulturaren elementu konkretu gisa baizik, beren arbasoengandik antzinatik jasoak. Gizarte antolaketaren parte ziren eta askatasun grinez zaintzen saiatu ziren beren historian guztian zehar. Atzerriko dominazioren bat onartzera behartuak izan zirenean, haren imperialismo kulturalaren beldur, Euskaldunek beren antzineko ohiturak idatzi zituzten eta botere menperatzaileari horiek errespetatzeko zin egin zezan eskatzen zioten. Maite Lafourcade zenak gisa horretan utzi zuen idatzita Euskal Foruen esangura sakona. Batetik, belaunaldiz belaunaldi transmititu eta garatutako ohiturak komunitatearen baitan lege izaera zutenak Euskal herritarren askatasun oinarri. Bestetik, atzerriko nazioen aurrean Euskaldunon eskubide historikoen defentsarako iturri. Errespetatu eta errespetarazi beharreko zorua. Herri ordezkariak, herritarrak, lagunak, egunon. Euskal senak ez du galdu memoria. Hala erakusten dute, gaur Bergaran elkartu garen herri ordezkarion Zumitzek, Makilek, tokian tokiko ikurrek. Eskerrik asko Bergarako udalaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren deiari erantzunez, zuen testigantza batzeagatik ekitaldi politiko eta instituzional honetara. Gipuzkoaren bihotzean nahi dugu ahots batez, ahots bakarrez aldarrikatu gure herriaren memoria, oraina eta etorkizun gogoa. 150 urte betetzen dira, foruen abolizioa jasan genuenetik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Ordurako, Nafarrek pairatua zuten ukazio bera. Bidasoaz gaindiko lurraldeetako azken foruek ere ezabatuak ziren. Prozesu hark ez zuen nolanahiko eragina izan gure herriaren garapen historikoan, ekonomiko, sozialean eta kulturalean. Herri borondatearen gainetik ezarri zen, ekarri zuen mendez mende garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa. Foruen oroimenak berresten digu,
enbor beretik sortutako adarrak garela, nazio bat garela, bihotz juridiko eta politiko bera dugula oinarri, herritarren libertateak bermatzeko eta gure komunitate bizitza antolatzeko. Orube historiko eta instituzional bera gure herriaren askatasuna urratsez urrats eraikitzeko. Muñagorriren bertsoek gogorarazten digute, bakarrikan fueroak dira gure kausa. Ez dira ordea dokumentu zaharretan edota marmolean jasotako ondare hutsa. Foruak egungo euskal erakundeon eta autogobernuaren oinarrian daude. Eta aldi berean, iraungi ezinak eta ukaezinak diren herriaren eskubide politikoen jatorria dira. Horregatik azaleratu nahi dugu eskubide historiko horiek eguneratzen jarraitzeko beharra. Subiranotasun eremuak gaur egunera eta etorkizunera proiektatzen jarraitzeko konpromiso partekatua alegia. Duela 80 urte, non eta Gernikako arbolaren babesean zin egin zuen Jose Antonio Agirre lehendakariak. Nuestros padres, al defender lo que era suyo, defendían los fueros del derecho, la integridad de la justicia y su honor como pueblo, zioen Agirre lehendakariak. Gerora, bombek Gernika suntsitu zuten, euskal libertateak ezabatu nahi izan zituzten. Gure herriak zapalkuntza eta debekua pairatu zituen. Diktaduraren azken uneetan baina, Bergaran, elkartu ziren alkateen mugimenduko kideek Euskadiren aldarriaren lekuko hartu zuten. Gure ikur nagusiaren, ikurrinaren legeztatzea defendatu, euskararen ofizialtasuna exigitu. Lau haizetara adierazi zuten foruak gogoan euskaldunon eskubide politikoak iraungi ezinak eta uka ezinak direla. Gipuzkoako diputatu nagusi bezala, nik ere aldarrikatu nahi dut euskara, gure izanaren bihotzean dagoen gure hizkuntza propioa. Eta aldarrikatu nahi ditut, herri honen nortasuna irudikatzen duten simboloak, ikurrina barne, adierazten dutelako nondik gatozen, zer garen eta zergatik. Gure herriaren nortasun propioa irudikatzen dutelako. Ramon, Luis Mari, Jose Luis, Jose Antonio, Javier, Euskal Herriaren memoria bizia zerate. Urrats bat eman eta herri honen duintasuna eta askatasun zena gorpuzten asmatu zenuten. Beste hainbat eta hainbat alkaterekin batera. Herriaren eskubideen aldeko borrokan, katebegi sendoa atxiki zenuten. Eskubide historikoen defentsa, autogobernuaren aldarrikapena eta herri erakundeon berreraikuntza barne biltzen zituen katebegia josi zenuten. Euskal Herriko alkate eta udal ordezkariekin bat eginez, adierazi nahi dut Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea dutela. Beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea. Horretarako, Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea, gaur egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. Euskal lurraldeoi dagokigu gure burua gobernatzeko eskubidea, akordioak bilatuz, autogobernu hori berritzeko eta garatzeko eskubidea. Horrela, soilik lortuko dugu egungo eta etorkizuneko desafioei aurrera egitea. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta, gure herria eta bere herritarrak aurrera ateratzen.
Ibarretxe lehendakariak hala adierazi zuen Espainiako Kongresuan. El futuro nos pertenece y lo escribiremos nosotros y nosotras. Y lo escribiremos de nuestro propio puño y letra pactando con los demás. Mundu zabalean naiz Europan hedatzen ari diren muturreko korronte populista eta autokratikoen aurrean berresten dugu eskubide historikoen orubearen gainean Euskaldunon etxe komuna eraikitzen eta defendatzen jarraitzeko konpromisoa. Las instituciones vascas, nuestro autogobierno, está construido sobre los derechos históricos. Son fruto de una historia común, de la determinación de nuestro pueblo de gobernarnos a nosotras y a nosotros mismos. Fruto del compromiso y del trabajo de muchísimas personas. Por todo ello, reivindicar el autogobierno y la labor de nuestras instituciones supone reivindicar nuestra historia y la democracia. Era berean, posizio horrek eskatzen du gure herriaren memoria gorde eta zaintzea, belaunaldi berriei transmititzea. 19. mendetik hona, gure herriak jasan ditu gerrak, ukazioa, debekua, erbestea, diktadura, indarkeria, sufrimendu ikaragarria. Iragana ezagutuz eta oroituz bakarrik lortuko dugu, etorkizunari begira, erantzun justuak eta eraginkorrak eraikitzea. Euskal Senak ez zuen oroimena galdu, orain dela 50 urte. Eta hemen partekatzen dugun sentimenduari erreparatuz, ez du oroimenik galdu gaur ere. Etorkizuna esperantzaz bizi dugu. Julene Urzelaik zion, iritsiko zela egun bat, non Euskadiko ametsak zeruak babestuko dituen. Bergaran ahots bat ez diogu, hemen herri bat badela. Herri erakunde batzuk badirela, eta egongo direla, gure aurrekoen lekukoa hartzeko prest, gure herriak izaten jarraitu dezan, eta bere etorkizunaren jabe izan dadin. Alkateen mugimenduko kideek duela 50 urte esan bezala, bideko geldiune honek lagun diezagula gure herriaren etorkizungintzan, kemen eta indarrez jarraitzen. Indarrez, indarkeriarik gabe. Balio demokratikoak defendatuz eta exigituz. Hala bedi. Gora Euskadi askatuta. Zortzi hamarkada, 8 aizto, 7 zauri, eta bat gehiago bihotzean. 8 hamarkada baino ez dira behar izan, 800 urtez eta gehiagoz eraikitakoa eraisteko. Gure aurreko guraso zaharrak aspaldi xamar hil zirela kantatu du txirritak, eta negar malkoak isuriz egongo omen direla fueruak ofenditzian. Mundu guztiak entzuten omen du Euskaldunon negarra. Hau da txoriak garitartean goxiak egon biharra. Herriak baina, ez dira legeetan bakarrik bizi. Ez erakundeetan bakarrik. Ez garaipenetan bakarrik. Ez porrotetan bakarrik. Herriek izana eta izena dute bihotz. Euskararen herria izena taupaka. Euskal Herria izana taupaka. Lur erre hartatik, laster ernaldu dira lore joko berriak, bertso berriak, bihotzmin berriak. 7 alaba ditu kulturaren berpizkunde joriak. 7 eme lurralde emankorraren zapiak. Arbola zaharren sustrai erreetatik, piztu da aberriaren zuzi irazekia, aberriaren abots eztia,
gogamenaren ezkonsuria eta herri kontzientzia. Zazpi aizparen soinean da orain oial bakarra. Pirineoen alde batera 3 soineko. Ebro ibarrerantz 4 soineko. Guraizeekin bereiziarren, zazpiak jantzi dira oial txuri, gorri eta berdez.
Oi lur, oien elur nerea. Euskarazko hitzez jantzi dituzu olerki, bertso paper eta berri paperak. Eguzkiz jantzi dituzu asaba zaharren baratzak. Arto musker kolorez mendiak eta baserri zaharrak. Eta ale gorri zabaildu dituzu sagarrondoak. Lizarraldeko soro eta zelaiak ere, lainome artean estaliak, urre zoro jantzi dira, apainduta, bertaratu diren Euskal Herriko alkateentzat. 6 hamarkada foruzarrak desegin zituztenetik. 6 hamarkada susurlatzea ere debekaturik zegoen ametsura egia bihurtzeko. 800 urtez eta gehiagoz eraikitako burujabetza berreskuratzeko. 800 urtez zaindutako altxorra lurpetik atera, eguneratu eta herriaren ahotsa askatzeko. Lizarran piztu da, hartu da erabakia, idatzi da eta eraman da Madrilgo gorteetara. Eta berriz ere, legea saldurik, eta fidelitatea galdurik. 8 aizto, 7 zauri, eta beste 6 hamarkada Nafarroaren bihotza berriro sastatzeko. 8 mugasutan, kainoien burrumba, gerraren danborrak. Lizarran ernaldutako kimuak ordea bizirik jarraitu du, eta koskortuz eta handituz joan da aritzaharraren abaroan, izana eta izena xuxurlatuz, aireatuz, bihotz betean ozenki aldarrikatzeraino. Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, asabearen gomutaz Gernikako zuaitzpean, nere agindua ondo betetzea, zindagik. Gerrak odolez eta saminez ito zituen itxaropenak. Eta kolpeka, itzali argi berriaren izpiak. Hay que sembrar el terror. Hay que dar la sensación de dominio, eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. Jo eta zu, ni eta zu, jo eta zu. Goiz eder honetan erail behar nabe, ni eta zu eta zu. Suzko zurubiak zerurantz, zuzko zurubiak zerutik. Goiz eder honetan erail behar nabe. Zu eta zu, ni eta zu. Zuzko zurubiak zu. Goiz eder honetan. Gorbei barna jator kainoi hotzitzela. Erail behar nabe, goiz eder honetan. Horre gazkinegoak, odei lapur. Erail behar nabe. Goiz eder honetan, zuzko zurubiak, zu eta zu, ni eta zu. Goiz eder honetan, zu eta zu, ni eta zu, ni eta zu. Ni eta zu erail behar gaituzte.
Zer ote da gerraren zauria? Herri-herrea eta odol gorria. Zerutik kondorrak, lurretik zirimola-molak. Hartu esku batean gezia, bestean zuzi irazekia, eta errena izan dute Euskal Herri guztia. Zer ote da ama lurraren zauria? Harrizko herri-herrea eta odol gorria. 4 hamarkadako gau beltzak ilundu du asaba zaharren baratza. Untzadun hormek esitu dute herria, otzaldi zoro batean sartu dute herria. Beste 4 hamarkada, 100 aizto. Lauretan zauri eta sastada makur bat euskararen bihotzean. Hizkuntza isilarazi nahi izan dute. Memoria ezabatu. Herria aztarazi. Baina memoria ezin da arras ezabatu. Geratzen da izpiden bat zokoaren zokoan, nola baitira geratzen txingarrak sukaldeko su itzalian. Txingarretatik berotu ziren euskarazko eskola isilak, ikastola ezkutuak, etxeko eta lagun arteko kantuak, gurasoek umeen belarrira susurlatutako arbasoen hizkuntza. 4 hamarkadako gau iluna, 4 hamarkadako amets gaiztoa, eta amaieran egun sentiaren argi izpiak. Behin eta berriz erori, eta behin eta berriz zutitu izan den erdia, egun argiaren zabalaren zabalari kantatzen hasi da berriro ere, zeru ertzean marrazten ari den etorkizunari begira.
markatzen ari diren bide nabarra, ez da izango guretzat, lehengo sokari ezarririk datorren, oztopo bat besterik, itxasoan urak handi dire, murgildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak handi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat, itxasoan urak handi dire, murgildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak handi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat. Hainbeste mendetako gure morrontzak, baditu mila tankera, eta zora aukeratzen ez badugu, bertan galduko gera. Hainbeste mendetako gure morrontzak, baditu mila tankera, eta zura aukeratzen ez badugu, bertan galduko gera. Itxasoan urak handi dire, murgildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak handi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat, itxasoan urak handi dire, murgildu nahi dutenentzat, gure herriko lanak handi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gaudenentzat. Gorka Artola Alberdi jauna, Bergarako alkatea. Euskal erakundetako eta gizarte eragiletako ordezkariok, Bergarako eta 7 lurraldetatik etorritako Euskal Herritar oro, eguerdion eta ongi etorri danoi gure herrira. Ohore handia da zuek danok gu Bergaran hartzea, eta ohore handia da duela mende erdi, herri honetako plaza nagusian 10 euskal alkatek osatu zuten argazki hura berritzea. Eta baldintza hobeak eta urte hurren borobilagoa baliatuz, duela 5 urte baino herri ordezkari nabarmen gehiagorekin argazki hura kolore berriz osatzea. 1976an, 70 herritako alkate eta ordezkariak bete zuten San Martin plaza hura, bere izaera monumentala berreskuratzeko obretan dagoelako elkartu gara Usondoko parke edar honetan. Bizirik dagoen gure herria bezala, eguneroko eraikuntzan, iragana oroituz eraiki behar delako etorkizuna. Ez atzera begirako nostalgia ariketa egiteko, bagarela eta izan nahi dugula ospatzeko baizik. Eta gaur gehiago gara, gaur 180 herri gaude ordezkatuta. Eta gaur hemen gauden ordezkariok, badakigu zer den gure herriaren alde lan egitea. Kolore politiko ezberdinetatik gatoz, ideia ezberdinak ditugu askotan, eta hori ona da, demokraziaren aberastasuna da.
baina bada partekatzen dugun zerbait, lehen diputatu nagusia aipatzen zuen ahots bakar hori. Bestiak beste, gure herriek aurrera egitea nahi dugula, herritarren ongizatea hobetzea nahi dugula, eta gure udalerriek etorkizunerako prestatzea nahi dugula. Horixe izan zen, neurri handi baten 1976ko alkateaien mezua ere, aniztasunetik herri baten etorkizuna eraikitzeko borondatea. Foruen abolizioaren 150. urteurrenarekin ere gurutzatzen da efemeride hura. Mende bat lehenago izandako galera demokratikoaren ispilua balitz bezala. Galera eta aldarrikapena. Biak autogobernuari buruz ari dira. Biak erakunde propioen balioari buruz. Biak komunitate batek bere etorkizuna antelatzeko duen eskubideari buruz. Eta azken batean biak erantzunkizunari buruz ari dira. Bergaran gaude, eta gure herri honi lehen aipamen idatzia 1950 urtekoa da. Euskal lurralde guztiok lege berak partekatzen genituenekoa. 1900 urtetik aurrera, gure herria zatitu eta Nafarroako erresumaren oinordeko ziren erakunde eta ahalmen politikoak murriztuak izan ziren. Nafarroa garaian 1851 lege hitzartuaren bidez, eta Ipar Euskal Herriko lurraldeek Frantziako iraultzaren ondorioz galdu zituzten eskubide historikoak. Etzi berriz, 150 urte beteko dira Gaztelako Espainiako hortek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimena bertan behera utzi zutenetik. Euskal Herritarren borondateari ezikusiaren eginda, Espainiak eta Frantziak eten egin zuten herri honen autogobernurako gaitasuna. Ordura arte geureak ziren erakundeak eta ordenamendu politiko propioa, edo haietatik geratzen ziren hondarrak sikiera kendu zizkiguten. Besteak beste, gure foru tradizioak bazuen bere garaian gainditzen zuen intuizio bat, Eiderrek ere aipatu du. Euskaldun guztiak kapari izendatzen zituen kultura politiko hark, eta aurreratua zen orduko testu inguruan. Kapare ezen jauntxoa, foruen babesean eskubide zibil eta politikoak zituen herritar askea zen. Euskal Herria herritar libreen komunitatea zen orduan, eta gaur hemen bildu garenok, lanean jarraitzeko konpromisoa dugu, etorkizunan ere herritar libreen herri librea izan dadin. Udaletan eta batzar nagusietan errotutako kultura demokratikoa zen foruena. Herriaren borondatea erakunde bihurtzen zuena, eta Euskal Lurraldeen nortasun politikoari forma ematen ziona. Gure aurrekoek bazekiten askatasun politikoa eta gizarte kohesioa ezin zirela bereizi. Horregatik eraiki zituzten herriaren parte hartzea, auzolana eta elkartasuna uztartzen zituzten erakundeak. Autogobernua ez zelako eta ez delako helburu bat bere horretan. Herritarren ongizatearen eta askatasunaren zerbitzura dagoen tresna delako. Joan den maiatzaren 18an Bergarako udaleko osoko bilkuran onartu genuen gaur ospatzen dugun bi efemerideen inguruko mozioa. Geroztik beste 10 herritan onartu dena. Mozio horren azalpenean, Eusko Jaurlaritza eratu zeneko 80. urteurrena ere aipatzen genuen. Jose Antonio Agirre lehen lehendakariaren gidaritzapean eratu zen Jaurlaritza hura. Euskal autogobernuaren, askatasun demokratikoen, batasun instituzionalaren eta herri duintasunaren erreferente historikoa. Hark erakutsi bezala, erantzunkietasun politiko eta sozialetik bultzatu nahi dugu aurrera gure herria eta bertako jendea. Ekonomia garapena, gizarte justizia eta burujabetza politikoa oinarri hartuta. Agirre lehendakaria gidari zuen Jaurlaritza hartako kide zen Telesforo Monzon gure herriko semea ere. Berak aldarrikatu zuen gure nazioaren askapena helburu partekatua zela, eta herri interesek alderdi interesen gainetik egon behar zutela. Duela mende, erdi Bergaran bildu zen alkateak ere elkarlana lehenetsi zenuten. Argi esan zuten, Euskal Herriak bere nortasuna, bere historia eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea zuela. Udal demokraziaren tradizioa eta udalgintzaren garrantzia, foru askatasunen ondarea eta autogobernuaren beharra aldarrikatu zen dituzten. Argi zenuten, auziaren benetako funtsa ez zegoela foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek gaur eguneratzean baino. Orduan bezala, gaur ere, erronka berri aurre egin beharra dotzagu. Horretarako, Euskal Herritarren ahotsa bere lekua izan behar du. Hitzaren eta erabakiaren jabi izan behar dugu. Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Baina foruak abolitu arren Espainiar eta Frantziar estatuek ez zuten Euskal Herria desegin. Oldarraldiak oldarraldi, oraindik euskaraz hitz egiten dugu eta euskaraz bizi gara. Gure hizkuntzak eta gure herriak bizirik dirautelako. Memoria duelako eta bat izan ginelako, bat garelako eta izateko borondateari eusten diogulako. 1976ko alkate haien hitzek denboraren joana gainditu dute.
gure nazioaren aitortza ez da iraganeko auzia. Gaurko premia demokratikoa eta etorkizunerako giltza da. Horregatik, gaur bereziki hunkigarria da gure artean 1996ko alkate eta zinegotzietako batzuk izatea. Orduan, gazteenak zineten segurazko, gaur egun ximurrak denboraren joanaren testigu ere badira. Mila esker gaur gurekin egotearren, Jose Luis, Jose Antonio, Ramon, Javier, eta Luis Mari. Zuek izan zinetelako garai hartako protagonistak, zuek hartu zendutelako arriskua, zuek utzi zenigutelako ondarea. Bergarak eta Euskal Herriak bihotzez eskerrak eman nahi dizkizue. Iraganetik datorren askatasun nahia etorkizunera eraman nahi dugu. Foruek adierazi zuten autogobernuen espirituak gaurko garaietara egokitu eta nazio gisa behar ditugun tresna politikoetan isla dadin nahi dugu. Horretarako baliatuko ditugu Bergarako alkate mugimenduaren 50. urteurrena eta foruen abolizioaren 150. urteurrena. Gure konpromisoak berritzeko. Konprometituta gaude Euskal Herriaren memoriarekin. Konprometituta gaude gure autogobernua garatu dadin. Eta konprometituta gaude gure nazio izara aitortua izan dadin. Euskal Herritarrok etorkizunaz libreki erabaki ahal izango dugun Euskal Herriaren aldekoa da gure konpromisoa. Gure foruak indargabetu zituzteneko mendeurrenean askatasunaren aldarria berritu zenuten alkateek Bergaran. Gaur egungo belaunaldiari bide horri jarraipena eman eta transmisioa lantzea dagokigu. Inork ez duelako biderik egiten bakarrik. Belaunaldi bakoitzak aurrekoaren eskutik jasotzen duelako lekukoa eta hurrengoari ematea dagokiolako. Duela 50 urte, frankismoaren bukaeran, gure herritarren ordezkaritza zilegitasunik gabe izendatzen zuten gobernadore zibilek. Eta hala aitortu zenuten manifestu hartan, zuen buruari kontra esan hori aitortuta. Baina lortu zenuten egoera irauli eta udalez udal, zuek ordezkatu zenuten herri honen borondatea. Izan zinetelako garago alkate, datozenei Euskal Herri hobe bat usteko. Iragana, oraina eta etorkizuna. Eta Mikel Laboaren hitzak hartuz, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera. Horregatik, hona hemen gure omenaldi xumia, Jose Luis, Jose Antonio, Javier, Luis Mari, Ramon, zutitu bostok mesedez. Eskerrik asko danoi, gora Bergara, eta gora herriz herri eraikitzen dugun Euskal Herria askatuta.
Zazpi kolore ditu hortzadarraren argiak. Zazpi eme lurralde emankorraren zapiak. Zazpi ama kulturaren berpizkunde joriak. Zazpitan, zazpi zauri jaso ditu gure historiak. Zazpi gaitz ditu doilorkeriak. Zazpi esku gure eta eleztiak. Zazpitan, zazpi agintari burutsu eman ditu gure historiak. Zazpi itxaso ditu urrandiak. Zazpi ibai luze langileen alegin zoliak. Zazpi kolore hortzadarraren zubiak. Zazpitan, zazpi dira gure herri honen historiak. Asabazarren umeok, gizonezko naizemeok, denen zerbitzari hemen giren. Agurterdi jaun Andreok.